Badirudi hasiera batean behintzat kontsumitzea eta era berean ingurumena zaintzea zailak direla uztartzen, baina ez du zertan hala izan. Kristina Enea Fundazioak estreinatu berri duen erakusketa honekin mezu hori zabaltzea du helburu. Kontsumo hori era arduratsu eta jasangarri batean nola egin, irizpide horiek, aholku horiek eman nahi dizkiogu bisitariari. Horretarako, era honetako maketa, objektu eta ikusentzunezko elementu didaktikoak erabili dituzte, erakutsarazteko kontsumo arduratsuago bat egitea posible dela. Etxean esaterako egunero egiten ditugun jardueretan ura eta argindarra etengabe erabiltzen dira, eta kontsumo handi hori jasangarriagoa izan dadin alternatibak egon badaude. Bizikleta honi eraginda, ariketa fisikoa egiteaz gain, etxeko argindarraren kontsumoa aurreztu dezakegu. Antzera gertatzen da ere dendetan egiten ditugun erosketekin eta horiek egiteko erabiltzen ditugun garraioekin. Hala ere, krisia dela eta azkenaldian kontsumo ohiturak pixkanaka bada ere aldatuz doaz. Nik uste krisiak lekzio bat irakatsi balin badigu behintzat, hori izan da, baliabideak era arduratsu batean kudeatu behar ditugula irakatsi digu. Kontsumitu bai, baina gure gizartearen eta datozen belaunaldien etorkizuna baldintzatu gabe.